Santa Maria parrokiaren ondoan kokatuta dagoen Armeria plazak itxura berria du orain. Enplegu eta toki jasangarritasunerako estatu fondoarekin finantzatutako proiektuari esker, zoru aldatzearekin batera, kirolanitzetako gunea ere sortu da. Ugar eraikuntzak enpresa arduratu da lanak egiteaz, eta 167.253,13 eurotakoa izan da aurrekontua. Orotara, ia 2000 metro karratuko azalera du eremuak. Honen bestez, plaza eraberritu eta eraberean kirolgunea hobetu da. Nahiko egoera txarrean zegoen plazako zorua, hau hormigoi pintatuzkoa zen, eta orain berriz zoru berezi bat jarri da. Gipuzkoan oso gutxi erabilia izan den material batez egina dago. Bere ezaugarri nagusia pisu gutxi duela da. Izan ere, plazaren azpian autoentzako aparkalekuak daude, eta pisu handia ezin da jarri honen gainean. Aipatu bezala, kiroletako gune batera eginda Armeria plazan. Hala, gaztetxoek jarduera ezberdinak egin ahal izango dituzte. Horretarako, esi batekin kirolan hitzetarako eremu bat sortu da, moketa sintetikoa azpian duena, eta zenbait joku. Horien artean, eskalatzeko elementu bat, txirrista, maitenisa, sokak, kulunkak eta abar. Bestalde, trenbide trabesak bankuengatik ordezkatu dituzte, jendea han eserita egon dadin. Proiektu honekin, plazaren erabilera bultzatu eta gaztetxoei zuzendutako beste eremu bat sortu nahi izan da. Lizardi plaza edo patinetako pistaren osagarri izango da hau aurrerantzean. Otsaiako 21 astelenean inauguratu da Armeria plaza. Ospatzeko inauteriak irister direnez, txistorra pintxoak banatu dituzte bertaratu direnen artean.